Bulegoan, Eulalia Andrea oihuka hasi zen, ia ikusi zuen bezain laster. Juan Jose, zer gertatzen zaizu? Betaurreko ez ari zen, noski. Helenak kasoi batean miatzeari utzi eta jakin minez begiratu zion. Oso ondo zaude betaurrekoekin, esan zion. Eta gero, lehiorantz eraman zituen begiak, espainertzetan ikara zume bat disimulatzeko. Eskuineko eskua ordenagailuaren teklatutik bular aldera pasatu, eta hantxe pausatu zuen, bere bihotzaren taupadak baretu nahiko balitu bezala. Juan Jose ez zen ohartu hartaz. Ez zara zuzendari jaunaren aurrera agertuko itxura horrekin, ezta? Galdetu zion Eulalia Andreak, hain sentibera beti laneko estetikarako.